Ba, esango nuke datorrela grabatzen hasi baino desente aurretik, ez? Ni Lutopet musika taldean jarduna naiz urte batzutan eta azken urteetan nahiko proiektu interesgarretan jardun gera hainbat musikarirekin eta ni hor, ba bueno, piztu zitzaidan kantari izena eta egon nintzen begira, ez? Joserra zenpena batek, Rafarro batek edo Ander Zulaika batek, ez? Nola ekiten dion bere ofizioari, musikariaren ofizioari. Eta hortikan ba, baneukan gogoa heltzeko gai honi. Eta ba, behin Santanderren topo ingenuen Alain Urruti artistaren erakusketa batean, Rafa Rueda, Mikel Urdangarin eta Hirurok, eta hor sortu zen, lehenengo, ez dakit pakizu ez, lehenengo txispa hori izan zen, eta hortik aurrera gerokoa. Mikel Urdangarin da gidaria pelikulan, ez? Eta berak gidatzen gaitu bidaia batean, bidaia bikoitz bat, ez? Hirukoitza esango nuke. Bidaia bat da geografikoa, fisikoa, ez? Mikelekin batera bai sorkuntza prozesuan zehar, bai osteko bere jiran zehar, ez? Eta beste bidaia da Mikelek bere barrenera egiten duena edo artistak berak bere barrenera egiten duena, ez? Artista orokorrean hartuta. Eta hirugarren bidaia izango litzaken guk egin duguna hori grabatzeko. Orain amaierara edo, bueno, zinemetara iritsiko dena. Bai, Londres, Gasteiz, Okinawa, Okinawako irla, bidaia asko egin dira. Batzuk ez dira sartu, Buenos Aires ere genuen bidaia bat eta ez dugu sartu ez errortik. Bai. Saiatu garena da, askotan gelditzen gara personajearekin, ez? Mikel Urdangarin irudikatzen dugu eta irudikatzen dugu musikari bat teatro baten edo antzoki batean gainezka. Eta momentu horiek irudikatzen dugu eta personajea, ez? Eraikita dagoen personaje horrekin geratzen gara. Gu saiatu gara hortik kanpora begiratzen, ez? Antzokikoa amaitzen denean zer gertatzen den. Artistaren bizitzaren izebergaren azpia, ez? Topatzen saiatu gara. Eta hor, bizitza hori, ez, dago bustia hainbat konturekin, hainbat gaiekin oso interes handia dutenak, ez. Bai, aipatu duzu, ba Nika Bitxasbiliren figura eta etorkin baten figura, ez, nola etortzen den, ez. Bere garaian orkestra sinfonikoko lehenengo biolina zena eta hemen bakalean topatzen den, ez. Abandonatua kasi, ez. Euskal Herriarekin hainbat ezaugarri partekatzen dituena, beti kolonizatua izan dena, eta gonbidatu zuten Mikel hara joatera, eta aprobetxatu genuen Okinawaren ispiluaren bitartez Euskal Herria azaltzeko, ze gure bokazioa hasiera-hasieratik zen, margolarioa filma gozagarri izatea ez bakarri Mikelen zalentzat edo bilbotarrentzat edo mungiako batentzat, ez? Nahi genuen kanpoko jendearentzat ere gozagarri eta erakargarri izatea. Eta bueno, Euskal Herriaren gaia etzen zentrala, baina aprobetxatu genuen Mikelek Okinawara egiten zuen bidaia, ba ispilu hori erabiltzeko, ez? Jendeari aurkezteko nungoa den Mikel. Guk ez genuen nahi euskal gaia izatea zentralitate hartuko zuena, ze horren gai potentea da askotan kentzen diola besteari indarra, ez? Egun nahi genuen jendea murgilduarazi, izan bertako, izan kanpokoa murgilduarazi pelikulan eta gero joan kontatzen, ez? Detaile horiek, ez? Ze askotan guretzat oso evidentea da, baina egin ez da horren evidentea. Eta Okinawan sartzerakoan jendeak egiten du, ahi ba, ez? Mikel euskalduna da eta Euskal Herrian bizi da. Eta gainera kontatzen digu John Potterrek, ez? Aditu batek, folk musikan eta aditu aden batek kontatzen digu, ez? Ze antzekotasun dauden Okinawa bezalako herri baten artean da Euskal Herrian artean, ez? Eta nola artisten kantaeran eta sortzeko moduan ere nabaritzen den hori, ez? Orduan, bueno, zentralitatean dago artistaren jarduna eta artistaren sorkuntza. Bai, nabarmen geratu zaigu artistaren bizitzak edo artistaren irudiak bi alde dituela, txanponaren bi alde, ez? Oso nabarmen. Inork ez du nahi bere seme alabak artista izatea, ez? Eta aldi berean mundu guztiak esaten pentsatzen du artistak bizi direla como dios, ez? Eta diela bibidero batzu. Orduan hor kontrasan badago, ez? Hain ondo bizi balin badira eta hain bizizale balin badira, zergatik ezin dute izan zure seme alabak, ez? Ezin dute aukera eduki, ez? Bueno, txanponaren bi alde horiek daude. Eta bueno, nabarmen geratzen da ez dela hain ideala artistaren bizitza. Artistak ere
autonomoak direla gehienak, ez direla baldintza honetan lanean aritzen, ez daukatela bermerik, ez? Eta era berean badira bizizale, ez? Baina bizizale direla autu hori egin dutelako, eta erabaki dutelako uko egitea gauza batzuri sortzetik bizitzeko, arriskatzeko zentzu hortan. Bueno, niretzako artista guztiek daukaten, amankomunean daukaten gauza bada duintasuna. Duintasuna da, bueno, pelikulan zehar topatu ditugun artista guztiek konpartitzen duten hori. Koherentzia ariketa bada, eta ez da erresa, esan nahi dut autu badago, eta askotan autu hori batzuk kontzientziki hartzen dute, eta beste batzuk asko esan diate, bueno, nik ez da egin noiz erabaki nuen hau, baina, bueno, horti bizi naiz ez. Baina bai dago, badago koherentzia ariketa bat, eta nik abitxaz bildiren figuran oso nabarmena da, ez. Berak erabaki du horti bizitza, eta bosta jola dio, ez. Bosta jola dio segurtasunak ustea, eta bueno, beti dago goikaldeko puntua eta bekaldeko bat, ez? Baina bietan zara artista eta bietan erabaki horri usten diozu. Askotan esan dugu ez dela erabaki bat egun batean hartzen dena. Erabaki hori hartzen da eta gero berritu behar duzu. Boto hori etengabe berritu behar duzu. Interesantea da arrakastaren aipatzen dugun arrakastaren kontzeptu hori desmontatzea, ez? Ze gaur egungo gizartean saltzen zaigun arrakasta edonon dago lotuta arrakasta ekonomikoarekin, dago lotuta telebistetan agertzearekin, da talent show batean bizi garela dirudi, ez? Eta gainera nik esango nuke baita hemen ere, gure telebistak ere hori bultzatzen duela, ez? Eta guk pelikulan zehar erakutsi dugu arrakasta ez dela hori, arrakasta askoz ere subjektiboagoa dela, askoz ere relatiboagoa dela eta norberak bizi dela bere modura. Eta ondo esan duzun bezala, Alainek erakusketak izan du Bostonen, Guggenheimen, Mexikon, eta nolabait bere arrakasta lortu du, ez? Baina gero, akaso hemen ez du jende asko ezagutzen, ez? Eta Mikelek lortu du musika bere obratik bizitzea. Baina akaso ez du lortu hainbeste saltze zaigun arrakasta hori, ez? Euskal Herrian ez dakagu artistarik bileteak zenbatzen. Eta hori ez da arrakasta. Jendeak okertuta dago hori arrakasta dela uste badu, ez? Orduan, bueno, bai, badago hausnarketa bat ze kontrapuntu asko agertzen dira. Eta kontrapuntu horiek ematen dute bidea hausnartzeko horren inguruan, ez? Zer da arrakasta, zer betetzen du bakoitza, ez? Bueno, nik gustatzen zait ahalik eta gutxien hitz egitea pelikularen aurretik. Hori, esan nahi dut emanaldietan, eta nahiago dut pelikularen ostean hitz egin ikusgarekin, baina bueno, nik gonbidatuko nuke jendea aukera bat ematera proiektu honi, kariño handiz egindako proiektua da. Ez da, bueno, orain arte jaso dugun feedbackaren arabera jendeak ez zuen espero ikustera zi joan hori, ez baita Mikelen biopik bat, ez? Eta lehenengo argazkian geratzen zaizuna hori da, ez? Beraz, bueno, nik animatu, ba, gerturatzera zinemetara, herrietan ere jardungo gera, ba, gonbidatzen gaituzten herrietan, eta bueno, gogo handiz jendearen iritzia jakiteko. Nik uste ondo laburtu dugula hemen, baina bueno, ba, hori, azkenean gogo baten bila dabil pelikula, ez? Eta gogo hori unibertsala, ez da bakarrik artistari dagokiona. Artistari dagokiona bada, noski, eta oso lotu dagoena, baina izan daiteke kazetari bati dagokiona, izan daiteke beste ofizio bati dagokiona, artisau bati dagokiona, izan daiteke mila gauza, ez? Baina gogo horren bila ari gara, ez? Bizitzeko gogo horren bila, mugitzen gaitu horren bila, eta hori konkretatzen da gauzak oso konkretutan, ez? Oso benetako gertaeretan. Beraz, bueno, animatu jendea gerturatzera eta aukera bat ematera proiektuari. Egokiena, kaso, sare sozialetan begiratzen zenien ez gogoratzen oso ondo, baina, bueno, estrenatuko da hiriburuetan, Iruñan beranduago, hor gabiltza hizketa aldieta, baina nik uste apirilerako edo Iruñan ikusi aldi izango dela, edo Berriozarren edo horren inguruan. Gainerako hiriburuetan, 22an estrenatuko da, Multizinesen Bilbon, Príncipe Aretoetan Donostian, eta Florida Zinemetan Gasteizen. Bestalde, 27an Hendaian estreinatuko da,
eta Madrilen ere 22an, 22 hontan asteburu hontan ikusi ahal izango da Artistic Metropole Cinemetan. Eta aztu zait Barcelona, Barcelona apirilera doa. Apirilean estrenatuko du, ze egon gara Euskal Etxeak antolatzen duen zinemaldian, beraz hor atzeratu dugu pixkat estrenaldia.